Kordobako Adamuz herriko tren istripuak mailaren gainean jarri du garraio bide horren segurtasunaren gaia. Gero eta trenbide kilometro gehiago daude, ibilgailuak bizkorrak eta modernoak dira, eta hala, erabiltzaile kopurua etengabe ari da hazten urtetik urtera. Trenean bidaiatzea azkarra da, erosoa eta segurua. Bai horixe, hegazkinaren atzetik garraio biderik seguruena trena da, datuak eskuan, baina beti hobetu daiteke. Gaurko saioan erakutsiko dizkizuegun ikerketa proiektuen helburua da trenean egiten ditugun bidaiak oraindik ere seguruagoak izan daitezela. Has gaitezen! Ez dira oso ezagunak, baina ikuskapeneko ibilgailuak trenbide sistema modernoaren funtsezko elementu bat dira. Gailu hauek mantentze, gainbegiratze eta kontrol lanak egiteko pentsatuta daude. Tren azpiegiturak dituen ezaugarri bereziak direla eta lan horiek egiteko modurik eraginkorrena trenbidearen gainean ibiltzea da. Ibilian egiten den ikuskapen horrek aukera ematen du errailetan akatsik dagoen detektatzeko, katenariaren egoera aztertzeko edo seinaleen funtzionamendu egokia bermatzeko. Ikuskapenerako ibilgailuak erabilera anitzeko labanak bezalakoak dira. Sentsore eta sistema aurreratu ugari dituzte eta helburu bakarra, trenbide segurtasuna bermatzea. Zeit zentro teknologikoak urteak daramatza trengintza alorrean lanean. BRTA aliantzako kidea da, eta besteak beste, trenen digitalizazioan, komunikazio sistemetan, materialen analisian, trenbide dinamikan eta sarearen monitorizazioan aritzen da. Jaizki Mendizabal, garraio jasangarria eta mugikortasun saileko zuzendaria da. Ikuskapeneko ibilgailuentzat lan tresnak garatzeko egiten ari diren zenbait ikerketa proiektu ezagutuko ditugu bere eskutik. Europako trenbide sistema hobetzeko Europar Batasunaren ekimen batean kokatuta daude, eta haien asmoa da ikuskapeneko ibilgailuei gaitasun berri eta hobeak ematea. Zenbat eta funtzio gehiago, orduan eta segurtasun handiagoa. Bueno, Jaizki, nora ekarri gaituzu lehenengo geltoki honetan? Non gaude? Bai, irrati frekuentziko laborategian gaude. Guk irrati frekuentziekin trenbidean pitzadurak detektatu nahi ditugu. Eta hortarako badugu sistema bat non uhinak frekuentzi desberdinetan bidaltzen ditugun eta trenbideak ematen duen erantzuna irakurri. Uhinak bidali eta erantzuna jaso, erantzun hori interpretatuz, hemen atzean duzuen bezalako pitzadurak edo arrakala txikiak detektatzea da ideia, ezta? Horrelako pitzadura txiki batek istripu larri bat eragin dezake? Pitzadura txiki hauek baldin eta hunditzen badira, arazo handiagoak sortu ditzazke, bai. Eta horregatik garaiz detektatzea da garrantzitsua, ez da? Hori da, bai, garaiz detektatu ezkeo, gero konpondu daiteke, ez? Akzio bat egin daiteke arazo handiagotara ez joateko. Nola funtzionatzen du sistemak? Hemen badugu ingida bat, non uhinak bidaltzen ditun. Honek bidaltzen du uhinak, eta hemen talka egiten du. Bai, talka egiten du, eta hor pitzadura egon edo ez, erantzuna desberdina da. Erantzuna hori irakurtzen dugu, eta horrekin nahi dugu detektatu pitzadura badagoen edo ez. Garaiz esan dugun bezala, ez da? Eta hemen martxan ikusiko dugu, oraintxe. Arrakalen edo pitzaduren karakterizazioa da proiektuaren oinarrietako bat. Igortzen den uhinaren erantzuna arrakalaren formaren edo sakoneraren araberakoa da.
eta sentsorearen altuerak ere eragiten du bueltan datorren seinalean. Gainditzeko erronkak dituzte, adibidez tamaina. Ikuskapeneko ibilgailuan joango den gailuak txikia izan behar du, eta hori gutxi balitz martxan egin behar du lan. Gauza bera egitea oso zaila izango da, ezta? Hori da baita erronkatako bat, estatikoan bakarrik ez, baizik eta abiadura jakin batean sistemak pitzadura hauek detektatzea. Galderatxo bat, milak eta milaka kilometro errai daude, baina ezakit, hemendik ateratzen duzen informazio hori interpretatzeko, ezakit, prozesamendu gaitasun izugarria beharko da, ezta? Hori da, bai, gaur egun adimen artifizialarekin ere lanean ari gara, eta teknologiari horri esker honek sortuko ditun datu denak prozesatzeko gaitasuna izango dugu, eta baita pitzadurak dauden puntuak automatikoki detektatzeko gaitasuna. Hor dagoela esateko, ezta? Bueno, hurrengo geltokira joango gara? Oso ondo, guazen. Abiadura handiko trenak leherketa bat eragin dezake tuneletik irtetean, bai. Abiadura handiko trenek leherketa baten antzeko fenomeno akustiko bat eragin dezakete tuneletik irteten direnean. Izen teknikoa ere badu, tunnel boom edo tunel leherketa esaten zaio. Xiringa baten enboloak egiten duen moduan, trenak airea bultzatu eta konprimatzen du tunelean aurrera doanean. Presio uhin horiek irteerara iristen direnean, bapatean askatzen dira kanpoaldera eta zarata izugarria ateratzen dute. Arazoa konpontzeko, airea konprimatzen ez duten diseinu aerodinamikoak egiten dira. Adibidez, Martin Arrantzalearen mokoa imitatzen duten tren muturrak edo tunelen irteeran zuloz betetako egiturak jartzen dira. Hauetan, trena irteten den neurrian aireak ihes egiten du, pistoletako isilgailuetan bezala. Bueno, Jaizki, lehenik eta behin, zein da bigarren geltokia, non gaude? Bai, orain trengintza dinamikoko laborategira etorri gara. Aha, eta hemen duzuena, maketa bat, ezta? Bai, hemen maketan duguna da trenbideko gurutze bat, bide gurutze bat. Eta bertan baita ikusten dugu hemen kurpilak. Hau trena litzateke. Hori da, trena litzateke. Eta batez ere, hemen daukagu sistema bat ikusteko ze egoeratan dagoen bidegurutze hau. Kasu honetan errailaren egoera da jakin nahi duzuena, hemen jarritako puntutxo hauetan, zer dira hauek? Bai, hauek sensoreak, azelerometroak, non jarriko genituzken adierazten dute. Hori da azelerometro bat, ez da? Bai, 3 ardatzetan azelerazioak neurtzen du, eta horrekin bertan gertatutako vibrazioa eta inpaktoak atera ditzazkegu. Eta, kutsatxo hori hau? Hau da beta crossing sistema, hemen garatzen ari garan sistema. Sensoren datu informazio danak biltzen ditu. Ona iritsiko lirateke sentsoren datuak, ez da? Eta datu horiekin bidegurutzearen egoera azalduko luke. Bereziki bidegurutzearen bihotzaren egoera. Bihotza da bi trenbideak banatzen diren puntua. Ezker eskuin bidaltzen duena, hauxe ez da? Zergatik da garrantzitsua puntu hori bereziki kontrolpean izatea? Bai, oso kritikoa da, ze trena pasatzen den bakoitzean bertan inpakto bat sortzen da. Sufritu egiten du. Sufritu egiten du, eta bai, bidegurutzearen puntu kritikoena da. Gaur egun trenbideen zaintza aldizka egiten da, tokira joan da. Monitorizazio sistema honekin, kontrola urrunekoa, automatikoa eta jarraia izango da. Gainera, simulazioei esker, bidegurutzearen gainetik pasatzen diren tren mota ezberdinek azpiegituran duten eragina aurre ikus daiteke, eta hala degradazioari aurrea hartu. Trenak sentsorizatuta daude, noski, eta ikuskapeneko ibilgailua bera ere sentsore ugariz hornituta egongo da. Hortaz, informazio trukea etengabea da bi norabideetan. Trenbidearen segurtasuna
trenen eta azpiegituraren arteko elkarrizketaren emaitza dela esan daiteke. Etorkizuneko ikuskapeneko ibilgailu horren ezaugarri nagusienetako bat autonomia izango da. Gizakiaren parte hartzerik gabe egingo ditu ikuskapen lanak. Laborategi honetan, ibilgailu autonomo horien gidatze sistemak garatzen dituzte. Horregatik dago, hemen gidaria egon beharko lukeen leku hau hutsik, ezta? Hori da ideia, hori da helburua. Hori da azken helburua, ibilgailua bakarrik ibil dadin, ezta? Eta erabaki horiek hartzeko teknologia desberdinak batzen ditugu ibilgailu honetan dadin. Eta nola irakasten zaio sistemari erabaki zuzenak hartzeko? Adibidez, zuhaitz badago bidean, zer egingo du? Hori bai, prozesua da, zuhaitza detektatuko genuke bizio artifiziala bidez, eta ondoren trenak duen abiadura gehi zuhaitza hori non dagoen, eta hor eta barrekin erabakiak hartzen dituen moduloa entrenatzen da eta erabakiak hartuko ditu. Azkenan esan dugun bezala da, ikuskapeneko ibilgailua autonomoa izan da, ez da bakarrik lan egin dezan, ez? Hori da, ikuskapeneko ibilgailu autonomo honek jasoko luke zer egin behar duen, nora joan behar duen, eta bakarrik joango litzateke puntu horta, eta ikuskapenak egin behar dituen kilometro horietan ikuskatuko luke eskatutako sensoreekin. Ikerlan ikerketa zentroan, trengintzaren sektoreari segurtasun erronkei erantzuteko aukera ematen dion teknologia garatzen ari dira. Hemen, tren fabrikatzaileekin batera lan egiten dute, trenek eskatzen zaien segurtasun maila zorrotza bete dezaten, Europar Batasuneko segurtasun estandarrik altuena. Lehenik eta behin, sistema diseinatzerako orduan, esaten diogu, ze teknika eta nola diseinatu behar duten sistema hori, segurua dela ziurtatzeko, sistemak behar ditu ezaugarri batzu bete behar ditu, ezaugarri horiek ezartzen eta betetzen laguntzen diegu, eta ondoren baita ere probako fasean laguntzen diegu simulatzaileak garatzen, proba horiek aurrera emateko. Segurtasunak erabatekoa izan behar du. Sistemek ezin dute huts egin. Simulatzaileen bidez egiaztatzen dute hala dela. Fabrikatzaileekin elkarlanean, trenaren garuna garatzen dute, sistema txertatua. Hau da, makinistarekin batera, trena gidatzen duen hardwarea eta softwarea. Sistema txertatu horrek edo garun horrek informazioak kanpokaldetik jasotzen du, eta esaten dio gidariari ze abiaduratan joan behar duan, noraino gidatu dezaken, orduan informazio ematen dio gidariari. Gidariak ez badu betetzen bidali zaion restrikzio hori, abiadura restrikzio izan daiteke edo noraino zirkulatu dezaken restrikzio izan daiteke, orduan gure garunak esku hartzen du. Trenak balizen bidez jasotzen du trenbideko informazioa. Aldi berean, bere jardueren berri ematen dio sareko kontrol zentroari. Bertan, sare osoaren egoera etengabe gainbegiratzen dute. Segurtasuna ez da trenaren kontua bakarrik. Azpiegiturak ere babestu behar dira, eta bi sistemen arteko komunikazioa ere bai. Informazioaren joan etorria modu fidagarrian egitea funtsezkoa da. Prozesu guzti hori oso kritikoa da, puntu guztietan neurri zehatza jarraitu behar dira. Batez ere, kontuan eduki behar delako sistema horiek ezin dutela huts egiterik edu. Guk egiten dugu fabrikatzaileekin lana, eta horretaz aparte guk trena segurtatzen dugu, eta trenetik kanpo dauden azpiegiturak segurtatzen dira baita ere, baina bi sistema aparte izango liatzke. Eta bien tarteko komunikazioa ere segurtatu beharra dago. Hortan ere egiten dugu lan. Trena eta zentro kontrola eta azpiegituren arteko komunikazioa segurtatzen. Garapena etengabea da. Hurrengo urratsa pertzepzio kooperatiboa izango da.
Hau da, trenak azpiegiturarekin informazioa partekatuko du, eta horri esker, bere ikus eremutik kanpo dagoena hautemateko gai izango da. Adibidez, bihurgune baten ostean, trenbidean egon daitekeen objektu bat. Bideokamerak, infragorriak, radarrak edo lidar sistemek jaso dezakete azpiegiturako informazioa. Gaur egun garatzen ari geran sistemak, trenak ikusten duenaz gain, kanpoko semaforoek, kamerek, radarrek ikusten duten informazioa trenak barneratzea. Modu horretan, ikusten duenaz aparte, beretzako ikustezina den informazioa jasoko luke. Adibidez, kurba baten ostean baldin badago objekturen bat, esan dugun bezala, eskutuan dagoena eta momentu hortan trenaren ikuspegitik at dagoena, berak ikusteko gai izango litzateke. Ikerlanen proiektu honek ikusmen artifiziala eta adimen artifiziala txertatzen ditu trenen gidatze autonomoan. Gaur egun horixe da erronka nagusia, adimen artifiziala sistema hauetan integratzea. Kasu honetan, sistemak berak geldituko du trena, trenbidean objektu bat antzematean. Oraindik ezin dugu bermatu adimen artifizialak hartzen dituen erabakiak seguruak direla. Horregatik, etorkizuneko zerbitzu bat edo etorkizuneko maila bat izango litzateke. Gaur egun laguntzaile moduan egiten dute lan. Esango lioke, hor ikusi ez dezun objektu hori hor dago, edo aurrerago objektu bat detektatu dugu, horrelako zerbait. Baina frenatuko lukeen, erabaki hartuko lukena, gidaria bera izango litzateke. Teknologia neurri handi batean prest dago. Laborategiko esperimentu honetan, ibilgailu autonomoak erabakiak hartzen ditu, berak dituen sentsoreen eta azpiegituran ezarritakoen bidez. Goiko egoeran, oztopoa ikusi arte ibilgailua ez da gelditzen. Bigarrenean ordea, oztopoa ikusi aurretik gelditzen da, azpiegiturako sentsoreek emandako informazioa ere erabiltzen duelako. Ikerlanek dagoeneko baliozkotu du adimen artifiziala tren segurtasuneko sistemetan txertatzeko metodologia, eta orain, sektorearentzat konfiantzazko eredu bat garatzen jarraitzen du. Gurpilaren eta errailaren arteko kontaktua simulatzeko zeiten garatu duten makina bat da hau. Besteak beste, material ezberdinez egindako gurpilak probatzeko balio du. Bi disko dauzka. Batak gurpila irudikatzen du eta besteak erraila. Sistema hidraulikoaren bultzadaren bidez, trenaren pisua simulatzen da. Behin martxan, bi elementuak ez dira abiadura berdinean mugitzen. Izan ere, errealitatean, gurpila pixkat irristatu egiten da. Trakzioa eta balaztatzea probatu ondoren, atxikitze kurba deritzona eskuratzen dute. Hau da, gurpilak erreian duen portaera dinamikoaren deskribapen bat. Azken aldian, gehikuntza bidezko fabrikazioaren bidez konpondutako gurpilak probatzen ari dira. Teknologia hau geroz eta gehiago erabiltzen da trengintzan. Gaizki, iritsi gara, bidaiaren amaierara, azken geltokira, hasieran ikusi dugu arrakalak, pitzadurak nola detektatzen dituzuen, orain, konpontzen ari zarete, ez da? Hori da, behin pitzadurak beste dozein puntu ikusi ezkeo erreparatu berdana, erreparaziora iritsiko ginateke. Nola egiten ari zarete? Robot bat da, hor lanen ari dena? Hori da, hemen dakau robot bat, automatikoki erreparazio horiek egiteko, eta kasu honetan fabrikazio gehigarriaren bidez egiten dugun prozesua da. Garai bateko edo soldatze teknologia tradizionalen aurrean ze abantaila ditu teknologia edo teknika berri honek, fabrikazio gehigarri bidezko konponketa honek. Bai, fabrikazio gehigarri honen abantailen artean, aurkituko ditugu alde batetik automatikoki egin daiteken zerbait da, eta baita ere, beti era berdinean, ez errepikakorra da. Beste eskuz egin behar den bitartean. Beste eskuz egin behar da, bai. Ondoren, jartzen dugun materiala ere guk diseinatzen dugu, bai?
Miramonen dugun automazio plantan hautsak egiten ditugu, hautsa horiek ezaugarri berezi batzuk dituzte, eta horrekin errailean fabrikazio gehigarri hau egiten dugu, eta bere bizi luzapena handiagotu. Eta horrekin kostea jaisten dira. Eta hirugarrenik baita errailean soldadura manualarekin sortzen den beroketa azalera gune hori, fabrikazio gehigarri honekin txikitu egiten da. Eta hortaz, erraiak ez du hainbeste sufritzen operazio honetan. Bueno, Jaizki, eskerrik asko, bidaia honetan bide lagun izateagatik, eta eskerrik asko, gure treneko bidaiak seguruagoak egiten dituzten teknologia hauek azaltzeagatik. Eskerrik asko. Trenaren segurtasuna une oro eta egoera guztietan bermatu behar da, eta horretarako ibilgailuaren sistema eta osagai guztiek seguruak izan behar dute. Teknaliaren entsegu mekanikoen laborategian, trenen osagaiak mekanikoki aztertzen dituzte merkaturatu aurretik. Leihoek, ateek, eserlekuek, zoruek edo paretek egunerokoan izango duten portaera neurtzen dute. Gure esperientzia, gure jakintza da, bai trenetan edo bestelako elementutan, aurreikustia produktu horrek realitatean izango dituen tentsio, indar, deformazio eta simulatzia realitatean izango den bezala, baina laborategian modu kontrolatu batean. Adibidez, abiadura handian doazen trenek presio aldaketak jasaten dituzte tunelaren sarrera irteeretan edo beste tren batekin gurutzatzean. Bidaiariek ez dituzte sumatzen, baina indar horiek piezei eragiten diete. Hemen, leiho honek egoera horietan nola erantzungo duen aztertzen ari dira. Laborategian simulatzen dute errealitatean gertatuko dena. Uste dugu, segurtasun aldetik arazo baldin badute aurreikusi behar den segibidez, eta durabide aldetik urtetan zehar funtzionamentu hona izan dezaten baita ere, aurretik aztertzen den segibidez. Hori guztia merkatuan jarri aurretik ziurtatu behar da. Izan ere, materialak eta diseinuak etengabe aldatzen dira, eta horiek seguruak direla ziurtatu behar da. Laborategi honetan, fabrikatzaileei arazoei aurre hartzen laguntzen diete. Helburua argia da, elementuek eguneroko erabileran ondo funtzionatzea eta segurtasun baldintzak betetzea. Gure espezialitatea da, ensaio edo montajea egitea produktu berezi, berri edo oraindikan arautu gabe dauen produktu berriak aztertzeko. Gure lanan parte bada, bezeroari laguntzia diseinatzeko garaian aurreikusten arazo horiek. Treneko elementuek milaka erabilera ziklo jasaten dituzte haien balio bizitzan. Zoruek jendearen joan etorriak, eserlekuek kargak eta ateak etengabe ireki eta ixten dira. Laborategian erabilera horiek aurreikusten saiatzen dira, elementuek egunerokoan ez dezaten hutsik egin. Esan dezaun, tren bateko ikusten ari den konponente gehienak
aurrez laborategian aztertu diala, behaien funtzionamentua egokia izan daian, da ez daien arazoik. Baina tren guztiak ez dira berdinak, eta ibilbide guztiek ere ez dituzte baldintza berak. Entseguetan, egoera ezberdin guzti horiek aurre ikusten dituzte, baita ere, ez ustekoak daudenean, elementuek izango duten portaera. Izan ere, istripuak ere aurre ikusi behar dira. Istripuan kasuan aktuatu behar duten elementuak ere, tarteka egokitu zaiguen saiatzea. Diseinua normalean eginda dator. Eta aldatu beharko da, ensaioak emaitza txarra ematen badu. Gure lanan parte bada, bezeroari laguntzia diseinatzeko garaian, aurre ikusten arazo horiek. Trenen segurtasunerako beste arrisku kritiko bat sua da. Laborategi honetan, materialek suaren aurrean nola erreakzionatzen duten aztertzen dute. Gainazal eta material kombinazio ezberdinak probatzen dituzte eta bero eta ke emaria neurtzen dute. Egiaztatzen duguna da zenbat berotasun igorriko duen material horrek sutea aiatzen sakonin. Material berri eta harinek trenaren kontsumo energetikoa murrizten laguntzen dute, baina suaren aurrean portaera jakin bat bermatu behar dute. Oreka hori gakoa da. Bilatu behar dugu oreka bat material horien propietate jakin batzuekin eta beraien suaren aurrean dauken bilakaerarekin. Oreka hori ez da bat ere erraza lortzea eta teknalia barruan ere jasotzen dugu askotan, bezeroek eukitzen dituzten zailtasunak oreka hori bilatze horretan, eukiditzazketen arazoak edo akatsak, eta laguntzen diegu beraien produktuak ere aldatzeko eta hobetzeko. Sute batean funtsezkoa da sua konfinatuta geratzea ahalik eta denbora luzeenean. Erresistentziaren arabera, materialek denbora gehiago edo gutxiago eutsiko diote suari. Horregatik, labe hauetan egitura osoak probatzen dituzte, paretak, lurrak, ateak. Erresistentzia probak egiten dira hemen. Erlojuaren kontrako proba baten bezala. Ahalik eta denbora gehien irauten baldin badu osotasun horretan, eta aislamentu horrek ematen badu minimo bat kanpoaldean temperatura jakin batzuetara iritsi baino lehen, hor denbora horrek geuretzat izango litzake emaitza. Ibilbide eta trenen ezaugarriak kontuan izanik, materialen portaera aztertzen dute eta beharrezko ezaugarriak betetzen dituztela egiaztatu. Guzti horren helburua da egunero egiten diren milaka bidaien segurtasuna bermatzea. Bukatu da gaurko bidaia. Trenaren etorkizuna eta bidaien segurtasuna izan dugu hizpide, baina garraio bide honen iraganean eta historian sakondu nahi baduzue, Azpeitiko Burdinbidearen Euskal Museoa da horretarako tokirik egokiena. Zahar berritutako 60 tren, 1925ko tailer bat, trenbideko langileen jantzi historikoak, geltokietako ordularien munduko bildumarik handienetakoa. Hori guztia ikus daiteke museoan, eta gainera lurrun tren batean ibili. Ordutegiak eta egutegia museoaren webgunean aurkituko dituzue. Datorren astera arte, agur!